Guaindala 11 urte, ez zinen ez da okina, eta erremente sartu zinan, eta guain maixua zea. Konta iguzu, ibilbidea. Bueno, nire aititek sortu zuen okindegia orain dela 75 edo hortik, bai? Bai, ama. A ber, behiratzen ez, hortan zeu. 1900 da 56an, 75 urte dola. Bai. Eta bueno, 3. belaunaldia naiz. Nire ama orain dela 11 urte hil zen, eta... Ai, ama, horregatik hasi izan histori guztia, eta ni geratu nintzen negoziarekin, eta bueno, ez nekien ezer, okindegiaz, izugarrizko abentura izan zen niretzat, eta bueno, pizkanaka, joan gara, hobetzen uste dut, lan egiten, uste dut ez, nik uste ez, ni seguru nao, zeatikan. Bueno, guain dala 11 urtetik atzea ere bai, ogillak eta atzea pauso asko intzuen, ez da? Eta egia izan, guain ni guztua sentitzen naiz geota jende gehiago gion egiteula, eta geota garrantzitsua da, zeba da gauza bat egunero jaten dana. Egia da hori, bai. Vale, eta hori guztia, nola ikasi behar izan zenun? Lanien hasita aurrea, edo... Ba hori, jarri nintzen lanean, eta hasieran izan zen inertzia, ez? Jarraitu nintzen betiko gauzak egiten, eta konturatu nintzen momentu baten aldaketa bat behar genuela, eta hasi nintzen begiratzen, kurtsoak eta hemen ez egoen ezer, ez dago formaziorik, oso zaila da, oso garestia ere, eta bueno, bilatu nituen kurtso batzuk, atzerri, egon naiz ere Suitzan, uste duzu ere egin zenuela kurtso hori, Luzernan oso kurtso polita eta interesgarria dena. Richmond, no? Richmond eskolan. Ze ona. Eta Alemanian ere egon naiz, eta bero bizitatu ditut obradore asko, ez? Horrek ere laguntzen du pila bat. Azkenean ikusten duzu bezalako jendea, zuloan sartuta, ez? Eta igual beste ikuspegi bat izateko edo, bueno, laguntzeko ere, besteen lana eta ikustea. Du digabe, zeiten honekin? Ezer zein berdot. Keriazten naiz? Gauzatxo bat ingo dio borrei, behitu, erabiliko zu zukua pixka bat, eta gero azalea bai pixka botako dio zurraiatuta, bale? Bale. Bai, eta zu esaten desuna, ez da? Azkenian, bakoitzak bere txian ikasteu, baino bestiak ikusita azkarrago ikastea. Bai, hori da. Bai, eta gero... Ikusten dituzu beste gauzak, ez, edo... Nola iten dituen beste txetan... Ideiak hartu, bueno... Eta bueno, eta zintzan zuk emantzen dituen aldaketa gehienak zure txian? Batez ere igual erroetara bueltatzea, ez? Azkenean, ogiari denbora eman, pazientziaz lan egitea, ama ore zaintzea, eta besterik, azkenean denbora eman eta irin garbiak erabili. Bikain. Eta adibidez, zuen okindegian, ja... Zei biltzezan irintxuri gehiagi, edo igual mejorantek botatzen zian, eta horre da nahi buelta nahi eman izan zenion. Hori da, integrala zen, betiko kontuak, ez? Eta ez dut hori demonizatu nahi, gauzak horrela egiten ziren, hori da, eta baina egia da, aldaketa behar genuela, eta horretan gaude. Ondo. Bueno, eta gero ere bai, urrezko mamia lortu zenun, no? Miga de oro esaten dan sari ospetsu hori. Orain dela 2 urte, eman ziguten saria, ni beti pluralean hitz egiten dut, azkenean talde bat gara. Dudi gabe. Nirekin daudenak, etxekoak dira, eta haiei eskere da dena, Eta bain, orain dela 2 urte, nabasi genuen saria, iaz, pandemiagatik ezen egon, orduan, momentuz, banda daukate. Bi urte. Ona. Bai. Zenbat ogi mota iten dituzue? Borradoren bertan. Ez ditut inoiz zenbatu. Ogi asko egiten ditugu. Bale, ona. Baina ez dakit igual, 20 klasez berdin bai. Bai, Bai, ez egunero, Azkenean okindegi txiki bat gara, bai, eta saiatzen gara, adibidez asteazkenetan espelta egiten dugu, ostiraletan hartoarena. Bale, aldatzen jute zeate. Bai, jaten gara aldatzen, bai. Zein da arrakasta gehiena dakan ogila? Bartotza asko gustatzen du. Bai? Bai, eta hemen duguna ere 7 ziduna. Bai?
gozo ateratzen da, ze jartzen ditugu hasiak erretzen, gero hidratatzen ditugu, gero oreara bota, orduan ematen dio... Fundamentuak egiten dezu, ez da? Hola, ala behar du. Bai, notatzea gero gauzak, ondo indako gauzak... Bai, azkenean nabaritzen da. Nabaritzen dira, eta gero zapore notatzen da, eta elikadurare hobetzen du, Baina, ze garrantzitsua dan, ez da? Irinonak erabiltziare bai... Nun zentratzezea, adibidez, ogi hona egiteko, zein da zure ikurra, zertan zentratzezea gehiena? Prozesuan. Prozesuan. Bai. Bai, ez da? Bai. Prozesuan denbora eman, eta mimos egitea maitasunez. Vale.